Behin batean, baziren herbi bat eta dordoka bat. Herbia oso harroa zen, guztien aurrean bizkorrena zela esaten baitzuen. Horregatik, etengabe barre egiten zion dordoka geldoari. Begira, dordoka. Aizu herbia, ez egin korrika hain azkar, zuri jarraitzen nekatu egingo naiz eta. Egun batean, beraien artean hitz egiten ari zirenean, dordokari bururatu zitzaion apostu bat egitea herbiari. Aizu, zer iruditzen zaizu lasterketa bat egiten badugu? Seguru nago irabazi egingo dizudala. Herbiak oso pozik onartu egin zuen, eta esan zuen. Neri. Galdetu zuen, txurmituta herbiak. Bai, zuri. Jarri dezagun apostua harri honetan, eta ikusi dezagun zenek irabazten duen. Eta herbiak esan zion. Nondik nora. Eta dordokak erantzun zion. Hemendik ara. Animale guztiak lasterketa ikustera bildu ziren. Bidea eta helmuga seinalatu zituen. Behin prest egon ondoren txalo artean ekin zion lasterketari. Biak korrikasi ziren eta berehala herbiak abantaila handia hartu zuen. Horregatik, atxeden bat hartuko zuela pentsatu zuen herbiak. Pentsatu eta egin. Baina herbia lotan geratu zen, eta dordokak astiro-astiro deskantsatu gabe aurrera jarraitu zuen. Herbia esnatu zenerako berandu xamarra zen dordokaren aurretik berriro joateko. Herbiak saiatu zuen, baina egin zuen ahalegina alferrik izan zen, eta dordoka helmugara lehena heldu zen eta lasterketa irabazi zuen.